Bueno, Peñakin amarrak aldin atera da Donostitikan, lagun talde bezala holako final batea etortzeko dakagun lehenengo aukera da, eta azkenean berezia gutzako, gaina jendia batu zaigu, jende oso jatorra etorri da gukin autobusian, eta nik uste hemen ikan bazkide berriak atako itxula gaina. Baina bai, jo, ilusioa gutzako ere bai, antolatu hau eta oso pozik. Ambientea oso ona, bai, gainak ez da ongiru haitxeu, egualdia baita aparta. Bai, eta sanoa ere bai. Bai. Ez da lehiakortasuna, lehiakortasun sanoa da, eta hau parreala, hau pa Barça, oso ona. Lagun arten. Bai. Bai, giroaia polita da, eguraldiak ere laguntzen du, eta ederra da, zenbat Gipuzkoa hurbildu diren, ba, taldeari laguntzea. Ilusioa bat, ez da ilusioa handia, ez ikustea hainbeste jende mugitu dela partidurako eta horrek ilusioa sortzen du eta bueno, ba poztasu noi eta giro ona edukiko dugula eta neskak animatuak egongo diela, babestuak egongo diela eta hori importantea dela. Ba, nik esperantza dakat, eh? Esperantza dakat eta bueno, da espero irabaztea, a ber bi bat edo ite animadorre alan alde, ba oso ondo, eta galtza animadore bai, berdin ospatuko dugu, berdin utziko dugu gure indarrak partiduan, buiaka eta animatzen. Bai, azkenean, bueno, ba, bereiek egindako lana ere duten meritua, nolabait, horrelako onespen bat izatea, ba, hori, ederra da. Aupa neskak! Eta nik uste dela importantena, bai, eta inoak esan duna, osea, galduta de bai, ba, bueno, ba, ondo pasatzea etorri gea eta disfrutatzea. Azkenean hori da jendia ekarriko duna emakumeen futbolea, eta nik uste gaur honea 5.000 inguru gatoz realzaliak eta realzale horietako askol, ba, igual gaur dute lehenengo aldia edo bigarren aldia izango dute igual ikuste duten ataldia jokatzen zuzenean, baina horrek gehozta jende gehiora ekarriko du eta behaiek ez zubieta juten hasiko dira, ba, gustatzen zaielako ikuste dutena eta oso garrantzitsua olako partidua jokatzea, olako finalak, olako antolak eta mailakin, olako zelaietan, eta holako giruakin. Afizioa txapeldun. Aupa Real!